Egunon. Egunon. Bueno, ba, ze esango izuet nik, ez? Atalaio honek eskaintzen duen postu privilegiatu horretatik esango dut niretzako egunak ere badirela asko zobeak Maialen bezalako kideekin eta horrelako plantela aurrez aurre daukadanean, ez? Gipuzkoako zerrendaburua izatea tokatu zait hauteskunde hauetan eta egia da, ba horrelako mitinetan batek sentitzen duela horrelako susto pixka bat, ez? Tripak ere uzkurtzen direla. Baino gaur, horti gesterakoan, horre xeri naizenean, eta orain hemen aurrez aurre aurkitu zaituztetenean, badakat horrelako konbentzimendu bat, ez? Badakat konbentzimendu argi bat, oso sendoa dana, eta da herri hau, gure herri hau, eta kasu honetan gure herriaren zati hau, zuekin batera, urrunera eta aurrera doala inolako zalantzarik gabe. Urrunera eta aurrera. Eta esan behar dizuet konfesioak egiten hasita, ba, kriston plazerra dala gaur, Donostian kanpainaren lehen egun hauek zuekin konpartitzea, eta hemen etxean kanpainari lehen taupada hauek ematea, ba, tamaina honetako bikidekin, bi lagunekin, Maialen eta Peio, Peio eta Maialen, esango nuke nire bizitzan azken aldi honetan imprescindible bilakatu diren horietako batzuk badirela, eta privilegio handi bada gaur hemen Donostian zuekin egotea. Eta hemendik eta egun hauetan konpartitzen ari garan emozio guzti horiek, ilusio guzti horiek zuekin ere konpartitzea, ez? Segia esan, kanpaina aurre luzea izan dugu, oso luzea izan dugu da. Batez ere, bueno, ba, hauteskunden kanpainaren data hori jakin bitarteko hori oso luzea izan dugu da. Baino iritsi gara kanpaina hasiera honetara emozioz lepo. Nik sumatzen dut nire inguruan, sumatzen dut juten geraleku guztietara, txoko guztietara, inguruan sumatzen ditut irriparrak eta sumatzen dut ilusioa bor-bor dabilela. Eta emozio konpartitu bat zabaltzen ari dela, ez? Ilusio hori sumatu egiten da eta kasi-kasi gorpuztu egiten da. Izan ere oso momentu berezia da, oso momentu berezia da, oso momentu berezia da Euskal Herria bildurentzat, oso garai ba, ilusionanteak dira, baina esango nuke oso momentu berezia dela eta oso momentua ilusionantea dela Euskal Herria bildu osatzen dugun, komunitate handi hau osatzen dugun guztiontzat. Handitzen eta indartzen ari den komunitatea da gurea. Argi dago, gero eta gehiago garela komunitatea handi eta sendo honetan, eta argi dago baita ere, ba, nolabait, gero eta jende gehiago dala, konfiantza eta esperantza Euskal Herria bilduren ganko katzen duena. Eta argi dago baita ere, inoiz eta sekula Euskal Herria bilduri bozka ematea pentsatzen ez zuten hoiek ere, orain Euskal Herria bildura gerturatzen ari direla eta Euskal Herria bildu erreferentzia bezala hartzen ari direla. Eta hori ez da gertatzen kasualidadez, ez da koiunturala den zerbait, ez da fenomeno atmosferiko bada. Ez da fenomeno atmosferiko bat. Maialenek ere aipatzen zuen, ez? Gipuzkoan gobernatzen ditugun 51 udalen ereduak egindu posible hori. Baina hortaz haratago, oposizioan gauden herri guzti horietan egiten dugun lanak, udal bakoitzean ditugun alkateak, zinegotziak, militante guztiek egin dute posible momentu ilusionante hau. Eta esango nuke hori badala gure burua txalotzeko, arregoteko eta irrifarra handiak agertzeko gauza. Hori bada, arregoteko moduko zerbait, izan ere, guztiek, era berean, txingurri lan horretan egin dugun lan guzti horrek, erakusten duelako politika ulertzeko, politika egiteko eta politika negoteko beste modu bat badagoela. Herrigate herringartik gertu dagoen politika egin daitekela. Eta instituzioetako lau pareta hoietatik kanpo ere
politikariak, politika egiten ari geran persona guztiak, herritarren frekuentzia berdian aritzeko aukerak egon badaudela. Eta herritarrek hori ikusten dute Euskal Herria Bildun. Ikusten ari dira herri-zerri, ikusten ari dira leku guztietan, badaudela gauzak egiteko beste moduak, eta horrekin gero eta identifikatuagoak sentitzen dira. Eta azken finean, hauteskunde hauek politika ulertzeko modu horri jartzen digute mahai gainean. Politika ulertzeko modu hori aukeratuko dugu herritarrok apirilaren 21ean. Donostian gaude gaur, eta esango nuke Donostia ere badela, justu politika egiteko modu konkretu baten isla. Politika egiteko eta ulertzeko modu baten, modu zaharkitu eta gortu baten isla ere badela Donostia. Metrotan eta etxebizitza preziotan eraikitatko hiri eredu baten isla. El marco incomparable es una postal, es la postal de una forma de hacer política. El marco incomparable es la postal de una forma de entender la política, que desplaza absolutamente los deseos y las necesidades de la ciudadanía del primer plano político. ¿Quién no ha sentido, de todos los donostiarras y donostiarras que estáis aquí, de los que vivís y las que vivís en Donosti, ¿quién no ha sentido últimamente que te acerques a la parte vieja, que te acerques a lo viejo y no reconozcas la ciudad? No reconozcas los comercios, no reconozcas los bares, no te reconozcas en aquellos espacios en los que has desarrollado parte de tu vida. No sé, ¿quién puede encontrar en Donosti un alquiler de menos de 1.000 euros? ¿Quién entiende necesario, nosotras que somos de Donosti, que podemos andar por la ciudad andando en bici? Bueno, yo en bici no ando mucho, pero que podemos recorrer toda la ciudad en pocos kilómetros. ¿Quién entiende hoy en día una obra faraónica como la del metro como necesaria? ¿Quién hace ese tipo de política ahora? Guk, herritarren nahiak eta adizioak erdigunean jartzen dituen politika egin nahi du. Eta horretarako etorri gara politika gintzara. Eta horretarako aldaketa behar dugu. Eta aldaketa hori gidatzeko prest gaude. Aldaketa behar dugu eta aldaketa gidatzeko prest eta gai gara. Ez ditugu hauteskunde promesak egiten, ez dugu esango nuke beharrik, baino ez dago gure kultura politikoan, baino bai esan diezazuket, bide horretan, herritarren beharrak eta desioak politikaren erdigunean jartzen dituen politika hori egiteko bide horretan, gogoz lan egiteko eta dugun onena emateko prest gaudela, eta beteko ditugun konpromisoak hartuz aurkezten garala hauteskunde hauetara. Herri honek dituen erronka nagusiei aurre egiteko konpromisoak hartuz aurkezten gara hauteskunde hauetara. Ta gaur Donostian gauden honetan, nik hiru konpromisu nabarmendu nahi ditut. Bata da, herritarren ongizatea hobetzeko hartzen dugun konpromisoa. Ta hori zuzen-zuzenean lotuta dago Osakidetzarekin. Zuzen-zuzenean. Osakidetza zutik jarri behar dugu. Zutik jarri behar dugu berriz ere, Osakidetza. Itxaron zerrendak murruztu behar dira, plantilla estrukturala haunditu egin behar da, lehen indarra indartu egin behar da, sarbide nagusia delako, eta osasun mentala gorpuztu egin behar dugu. Las listas de espera se hacen eternas para quien está esperando, y lo sabréis, muchas de vosotras, una consulta con un especialista o una operación. Se me ha ido el hilo, ¿eh? ¿Quién de vosotros no ha acudido estos últimos tiempos a un PAC, a un ambulatorio y se ha encontrado con esos carteles de que no hay médico? ¿Eso es aceptable? ¿Es aceptable ir a un ambulatorio y que no tengas médico? ¿Cuánto cuesta conseguir una cita, aunque sea telefónica, ¿no? Eso son situaciones que no podemos normalizar y que no podemos dar por válidas, ¿no?
Orain dela zazpi urte, bukatua egon behartzen aldezarreko ambulategia. Justo aurre kanpainan inauguratu zuten. Gaizki eta berandu. Onkologikoa bezalako zentro bat dugu Donostian eta desmantelatua dago. Herri honen zati honetan badago gaitasun nahikorik osakidetza berriz ere zutik jartzeko. Eta fundamentala da horri ekitea. Eta horri egiteko autu eta postu politiko argiak hartu behar dugu. Etenik gabeko arreta guneekin hartu behar ditugu apostu argiak. Onkologikoa emakumeen minbizi espezifikoetan zentratutako minbiziaren zentu monografikoa bilakatu behar dugu. Eta oso egoera prekarioan dagoen emergentziako Gipuzkoako koordinazio zentroa ere berritu egin behar dugu. Eta bide horretan gure konpromiso osoa daukazue horretan lan egiteko. Eta bide beretik, zaintzen duen herri bat izan nahi dugu. Pertsonak zaintza beharrak dituztenean, ez ditugu pertsona hoiek bere gaitasun edo posibilidaden menpe utzi nahi. Los cuidados no pueden seguir siendo resueltos de manera precaria, sexista y mercantil. No puede ser, porque aunque escueza, en Araba, Bizkaia y Gipuzkoa se está haciendo negocio con los cuidados. Y los cuidados recaen sobre un ejército de mujeres que trabajan y que cuidan en manera muy precaria. Y eso no lo podemos tolerar. Necesitamos organizar. Necesitamos organizar una referencia pública clara para los cuidados, como la tuvimos en su día con Osakidetza, y ese es nuestro compromiso. Eta etxebizitzaren eskubidea bermatzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Eta bi norabidetan egingo dugu lana zentzu horretan. Batetik, alokairuen prezioari muga jarriz, eta bestetik, etxebizitza publikoaren parkea handituz. Gaur Donostian egonik, ze esango dizuet zuei. Eskandalo bada herri honetan gertatzen ari dena, eskandalagarriak dira etxe bizitzaren prezioak Donostian. Guztiz eskandalagarriak dira. Los precios de la vivienda en Donosti son un escándalo que hipotecan las próximas generaciones. Euskal Herria Bilduren ekimenez, Donostiako udalbatzak onartu zuen Donostia hiri tensionatu izendatzeko ekimena. Baina udalgobernua, bakizu ez? Aitzakiak, eta atzeratzen ari da kontu hau. Bultzada berri bat behar dugu, ambizio handiago saritu behar dugu, eta benetan alokairuaren prezioari topea jartzeko bideak ireki behar ditugu inolako zalantzarik gabe. Donostian bizitzeak ezin du eskizituen kontu izan. Ezin du. Ni 20 urte betetzera dijoan alaba badakat. Ezin dut onartu, nire alabak ezin aukeratu izana Donostian bizitzen jarraitzea. Ezin dut hori onartu. Eta zuetako askori ere hori gertatzen ari zaizue. Eta hori ere bada gure konpromisoa. Alokairuaren topearen bidez eta zea hori parke publikoa handituz, etxe bizitzaren eskubidea bermatzeko bide guztiak jorratuko ditugu. Eta herri bat gara, nazio bat gara, eta herri sena, herri hau badela, eta izan nahi duela erakutsiko duten neurriak ere hartuko ditugu. Hizkuntz politikak gaurkotu batekin, gure nazio aitortza munduratuz, gainuntzeko euskal lurraldeekin lan eremuak bilakatuz, eta nola ez, herri honek beharrezko duen jauzi egiteko estatus politiko berri baten adostasun zabalak bilatzeko lana eginez. Herri honen, ambizioa errekuperatzeko konpromisoak dira hauek. Konpromiso horrekin aurkezten gera hauteskunde hauetara. Herri ambizio hori jaso eta gure egiteko konpromisoarekin aurkezten gera hauteskunde hauetara. Hay partes que están muy interesadas en recortar la ambición, la visión y la misión. Lo hemos visto en Gipuzkoa. Mostramos nuestra ambición en mayo. La mostramos con mucha claridad. Dijimos que lo íbamos a hacer. Y lo hicimos, vaya que lo hicimos, ¿no?
Como Aialen Iriarte, la izquierda soberanista obtuvo los mejores resultados, obtuvo los mejores resultados de la historia, obtuvo sus mejores resultados. Somos la primera fuerza política en Gipuzkoa. Vaya, Andrea. Somos la primera fuerza política y sacamos 15.000 votos y 5 escaños a la segunda fuerza política, ¿eh? O sea, no es que ganamos ahí justito, ¿eh? Pero con el único objetivo de mantener el statu quo y dejar de lado a Euskal Herria Bildu, la apuesta de algunos de depender del PP ha llevado a la conformación de un gobierno en el que priman los intereses de partido y desdeña el mandato popular. En las elecciones de julio, si os acordáis, volvimos a decir que lo íbamos a hacer. Y lo volvimos a hacer. Y lo volvimos a hacer también de manera importante. Y lo vamos a volver a hacer. Lo vamos a volver a hacer. Que a nadie le quede ninguna duda. Algunos quieren pararnos, algunos quieren parar lo inevitable, pero juntos, juntas, somos imparables, somos impalables. Gipuzkoa volverá a votar abertzale, soberanista y de izquierda. Volverá a votar soberanista, izquierda y abertzale. Y demostrará que hacer política dando la espalda a la ciudadanía es un gran error. No se puede hacer política dando la espalda al mandato de la ciudadanía. No se puede hacer política así. Igual que en Gipuzkoa, hace falta un gobierno con aspiraciones claras que lleve estos tres herrialdes al lugar que merecen, al lugar que los ciudadanas y ciudadanos de estos herrialdes deseen. Y eso no puede venir de la mano de modelos de gobierno como los que aún tenemos, que son incapaces de poner soluciones a los problemas, los que los problemas ya se le están haciendo bola. La inercia no puede poner límites a la ambición de nuestro país ni de nuestra nación. Euskal Herria Bildu no nació para hacer política convencional. No estamos aquí para hacer política convencional. Euskal Herria Bildu es un movimiento político que actúa en beneficio al pueblo y de la ciudadanía. Somos un movimiento cada vez más amplio, cada vez más plural, cada vez más diverso, imparable. Somos un movimiento imparable. Ese sirimiri del que hemos estado hablando tantas veces se está convirtiendo en mar. Y ahora una vez más, guipuzcoanos y guipuzcoanas, vamos a demostrar a aquellos que quieren poner un límite a nuestras aspiraciones políticas quiénes somos, cómo somos y para qué estamos aquí. Y vamos a demostrar que no vamos a permitir la intervención de la derecha española en nuestra política. No lo vamos a permitir. Pero para eso, para poder impedir eso, estos días, estos 15 días, tenemos que trabajar sin parar. Tenemos que currar a saco, mano a mano, barrio a barrio, pueblo a pueblo. Tenemos una oportunidad. Es una oportunidad real, es una oportunidad real. Así que con ganas, con ilusión, con pasión, con seducción, con convicción, volvamos estos días a juntarnos con vecinos, vecinas, ciudadanos, ciudadanas. Contémosle cuál es nuestro proyecto, expliquémosles cuál es nuestra ilusión, las ganas que tenemos, la capacidad que tenemos de hacer las cosas de otra manera, porque esto es una cuestión de miradas, como dice Pello Chandiano. Es una cuestión de miradas. Centraros ahí, mirar a los ojos a la ciudadanía y contarles lo que estáis sintiendo, compartir lo que estáis sintiendo, contagiar lo que estáis sintiendo. Porque Euskal Herria Bildu, si algo es una superpotencia emocional
Y esa superpotencia emocional va a aflorar otra vez el 21 de abril y vamos a hacer algo muy grande el próximo 21 de abril. Naiz eta badiren alderdi interesatuak, Gipuzkoan bezala gure ambizioa murrizteko eta kamusteko, maiatzean esan genuen egingo genuela, esan genuen, esan eta egin, haundia egin genuen, berriz errepikatuko dut, naiz eta Maialenek esan duen eta Leno ere esan duen, baino lehen indar politikoa gara Gipuzkoan. Lehen indar politikoa gara eta hori behin eta berriro gogoratu behar egin. Ez genituen hauteskundeak kasualidadez irabazi. 15.000 bozka atera genion bigarren indarrari eta 5 eskaino gehiago atera genizkion bigarren indar politikare. Eta Euskal Herria Bildu kanpo usteko eta estatukoa mantentzeko helburu bakarrarekin PPren menpe egoteko apustuari eutsi diote alderdi interesak lehentasun dituen eta herri mandatu hori muzin egiten dion gobernu bat osatuz. Baina realitatea errealitatea da. Uztaileko hauteskundetan ere berriro esan genuen, berriro egin genuena. Eta egin genuen, orduan ere berriro egin genuen. Eta orain, beste behin ere berriro egingo dugu. Naizta batzuek tematu, saiatu, elkarrekin lan egiten dugunean, elkarrekin ameste egiten dugunean, geldi ezinak gara. Geldi ezinak gara, elkarrekin ametxe egin eta lan egiten dugunean. Gipuzkoak, ez izan zalantzarik, Gipuzkoak abertzale, soberanista eta ezkerreko bozkatuko du datorren apirilaren 21ean. Eta Gipuzkoak erakutsiko du, ezin dela politika egin herritarren mandatuari bizkar emanda. Hori bide okerra dela. Gipuzkoak behar bezala ze hiru herrialde hauek ere merezi duten tokira eramango duen asmo garbiko gobernu bat behar dugu. Eta hori ezin daiteke etorri orain konpondu gabe ditugun arazoa konpontzeko bidean jartzeko gai ez diren horien eskutik. Inertziak ezin diote mugari jarri gure herri nahi eta aspirazioei. Euskal Herria Bildu etzen jaio politika konbentzionala egiteko. Euskal Herria Bildu herritarren mesedetan diarduen mugimendu politikoa da. Geroz eta zabalagoa, gero eta anitzagoa, gero eta pluralagoa, eta geldi ezina den mugimendua da. Sirimiriaz hitz egin dugu askotan. Ba, sirimiri hori olatu handi eta itsaso bilakatzeko bidean da orain. Orain, beste behin ere, berriro egingo dugula erakutsi behar dugu apirilaren 21ean. Eta Gipuzkoarrek bereziki, gure nahi eta ambizioak erakutsi behar ditugu datorren apirilaren 21ean. Eta esan behar dugu argi, Gipuzkoak eta Gipuzkoarrok ez dugula onartuko eskuin espainolaren eskuartzea hemengo politikagintzan. Ez dugula onartuko. Baina horretarako egunotan gogotik egin behar dugu lana danok. Gogotik, eskuz esku, auzoz auzo, herriz herri. Orain aukera bat dugu. Eta aukera hori erreala da. Erreala da. Beraz, gogoz, ilusioz, grinez eta konbentzimenduz egin behar dugu lana. Bozka bakoitza izango da erabaki horra. Trasladatu herritarrei zuen bizipena, zuen ilusioa, zuen gogoa. Trasladatu gure begirada hori, Pellok hainbestetan aipatzen duen begirada hori, besteei ere. Eta esan, posible dela, aldaketa hori, posible dela eta gu prest gaudela aldaketa hori ordezkateko. Lagunok, Euskal Herria Bildu superpotentzia emozionala da. Eta superpotentzia emozionalak bere honena emango du berriz ere apirilaren 21ean. Apirilaren 21ean berriro ere gauza eder eta handi bat egitera goaz. Orain hasten delako etorkizuna. Orain hasten da etorkizuna. Gure momentua da, izan argi, gure momentua da, aldaketa garaia da,
eta bai, lagunok, aldaketa da orain, aldaketa da orain. Eta, bueno, gaurko protagonista hundiari hitza emango diot orain. Aldaketarako pres gaudela esan dizuet, aldaketarako gaitasun osoa dugula esan dizuet, eta aldaketa hori gidatzeko lemazain onena daukagu. Jaso zazue Donostin, besarkada hundi batez eta zuen berotasun guztiakin, Peio Otxandiano Campo!